Hezkuntza Kontseilari eta Foru Gobernuko eledun Maria Solana. Buenos días, good morning. Egunon. Zemon zabitza. Ongi. Haze nolako ikasturte hasiera, ez? Mintzat, pasadi izan daiteke inbatean, Martzillako alkate Fabo jaunak egindako, baina akaso zerbaiten adierazle ere bada? Jakina. Bagenekien eta, zeintzen hauen ikuspegia eta zer nolako jarrera erakusten duten eta alduten guztietan bere haien mesua sartzen dutela eta horietako bat izan zen. Oso adierazgarri. Eta bai, kontatuko dizut nahi izan ez gero, izan zen Good Morningarena, baina nire kezka bestelakoa da. Gero jakin izan genuen, han ekitaldi berberean herribera kantatu zuten hor ikasle biek eta hor zurrunbiloa kristona sortu zen. Eta gero, bukatu eta gero, batek kontatu zidan nola enteratu zirel ikupenetik egin behar zutela kantatu en basko, ez zen izan en baskoenze, baina en basko bai, deitu zutela zentrora, esan ez gobernuak deitua ote zuen zentroa, esan ez behar zutela derrigor abestu euskaraz. Eta horrekin bai eskatu nintzela. Zeguk ez genekien gobernutik, ez genekien zeintzen egingo zuten ikuskizunan artean eta kantan artean zer kantatu behar zuten, beraiek ordea bai. Eta joan ziren nola baitere, estatuak horri aurre egiteko. Oda, titularra izan ziteke, Nafarroako gobernuak euskara inposatu nahi du jota taldeetan. Hori bera. Izan ziteken hori bera, herri bera. Hori bat euskara inposatu eta bi gona plisatu horiek kendu. Horrelakoak ikusita, txistean bezala gogoa ematen dizu esateko ez dut ikastolara joan nahi, goizean goiz altxatu behar duzularik? Ez. Gero eta gogo gehiagorekin. Ez dut esan nahi horrek motibatzen nauenik, baino bai kezkatu asko. Eta uste dut kezka horren aurrean denok badugula ardura eta denon ardura dela egitea zerbait. Eta zerbait izan daiteke naturaltasun osoz, euskaraz bizitzen zaiatu, edo gure lantokietara jun, eta aurrera egiten jarraitu. Kontseilari bezala lehen ikasturte hasiera duzu, horregatik nioen, gogorik zenuen ohatzean geratzeko, ze lehendabiziko ikasturte hasiera duzu, apirilean jabetu zinen karguaz, eta ez da nola nahiko ikasturtea, gero mintzatuko gara, lan eskaintza publikoa, zuri ere badakar eta ikasturte honek, baina aldaketa hainbat ere badira tartean konparaziora hainbat ikastetxetan, jarduera jarraitua edo jardunaldi jarraitua, zer moduz dijoa, kontua? Momentuz eta espero aurrerantzean ere ongi. Baziren zentro batzuk jardun horrekin eta beste askotxo. Batu egin dira urten 59 berri. Baziren 14 eta beste 59 ezarri da jaunez gero. Kusiko dugu. Printzipioz ez du zertan arazorik eman behar, printzipioz komunidadeak, eskola komunidade osoak hartutako erabakiak dira, eta eztabaidatutakoa eta bozkatutakoa. Aizuta hor, abantaila pedagogikoen inguruko txostenik edo zerbait ere bada, izan ere gure ikastetxean, Patxila Arraintzarrera eramaten dugu alabatan, eztabaida piztu zen, azkenan ez du aurrera egin, baina eskatzen zen nik txostenak ikusi nahiko nituzke, aldekoak, kontrakoak, eta deus ere etzitzaigun iritsi, egiaren aitortzeko. Egin beharko ditugu. Karo orain arte erdi pilotoa izan da esperientzia, esan nahi dut oso zentro gutxitan sarrita zegoen, eta ez duzu alderatzerik, ia. Orain gehiagotan dagoela ikusiko dugu, denetik dago, badira teoria ezberdinak, eta horren defendatzaile sutsuak badaude, batez ere irakasleen artean, eta gero daude gurasoak, eta euren kezka umeak nahi dituztela eduki zentroan, alik eta ordu gehien, hainbat kasutan, eta bi gauzak ere elkartu daitezke, eta ze orduk ematen dituzten eskolan, gelan, barruan, eta zein beste, bestelako ekimenak egiten, eskolaz kanpokoak. Pedagogia, didaktika aipatu ditugu, eta aurtengo beste berrikuntza bat ordezkapenak egite dituzten irakasleei pedagogia edo didaktika masterra eskatu diezuela. Ziurien honek arazoa ekarriko zuela, azkenean bada arazorik, ez da arazorik, no dago kontua? Ez da egon, edo ez behintzat aurre ikusitako arazo horiek guztiak. Nahi, tokatu izan zaite lehenengo, tokatu zaidan lehenengo ikasturte
hasiera hau izan da, baina tokatu zitzaidan ja ekainan lehenengoz ikasturte amaiera. Eta hura izan zen oso gogorra ere bai. Iraileko azterketak ekainera aurreratuta, besteak beste. beste. Hori ere bai, orain joan behar dut biharrez etzi, parlamentura azaltzera eta horretan badugu informea eta zeinan agertzen den, emaitza akademikoak hobeak izan direla, ez? Baina gero zenbait, batez ere zenbait guraso kexu ziren egun eskola egunak, egun lektiboak galtzen zirelako. Eta arrazoi osoz. Ikasgaia gainditzen dituzten ikasleek galtzen dituzte horregun batzu. Eta arrazoi osoz, hainbat zentrotan. Etzen egin aurre ikusi bezala, zenbait zentroek oso ongi egin zuten antolatu, eta horietan etzen inongo arazorik egon. Orduan, orain gaiote garen, hartu eredu horiek eta gainontzekoi azaldu nola egin beharko luketen, eta zentro bakoitzak erabaki beharko du banaketa, baino badira bideak hori konpontzeko, eta esan bezala, esperientziak erakutsi diguna da, zenbaitzuk egin dutela ongi, eta gainera emaitzak akademikoak izan direla hobeak. Baina esaten izun bezala, ikasturte amaiera gogorra tokatu zitzaigun, eta tartean masterraren hori, ez? Hasiera batean zirudien irakaslerik gabe geldituko ginela, eta egia etzela esan genuen, eta ez da egia izan. Eta, hainbat kasutan, eta batez ere arazo gehiago daukagu lanbide heziketan, ze horre bada ezinezkoa, zenbait kasutan horrelako masterra egitea, ezpaita eskaintzen eta ezpaitute aukerarik, orduan hoiekin nola moldatu ari gara ikusten oraindik ere. Eta bestela, izan dugu bakante guztia betetzeko aukera, masterra duten pertsonakin, eta ez da arazorik egon. Aldaketak pairi dagokionez ere, izan ere, ebaluazioa egin eta gero, ebaluazio jarraitua izanen da, baina lehen ebaluazioa egin eta gero, beste 6 ikastetxek erabaki dute egitasmo horretan sartzea, eta bakar bat ere ez datera, ezta? Batzuek egin zuten konsulta, batzuek bik, egia esan. Egin zuten konsulta eta zertzen behar zena ateratzeko, baino azkenean ez zuten ateratzeko erabaki hartu, eta aldiz zaik hartu dute sartzeko edo programakin hasteko erabakia. 6 dira, ez dira 60, eta ez dira, ere bai, frogatu dena honekin da, inposatu ez gero, ikusi genuen 13 aitzin nola egintzen jokatu, bata dela emaitza eta libreki hautatzen utzi ez gero bestea dela. Egon kortu egiten dela alegia. Ez dakite, uste dut egin dela hor pixka bat orekatu eta ez dela izan hain haundia. Baina, kalitateari dagokionez, esan dut irakasleak prestatuta daude, egitasmo hori horrela eskaintzeko ez daude prestatuta, nola dago kontua, zertan da ebaluazioa? Denetik dago eta gero eta goiago dira formakuntza bidez eta alegina egiten dutelako, ja behar bezalako profila duten irakasleak, gero eta gehiago dira, baina oraindik ere ez dira denak, eta B2 batekin ingeleraz klaseak ematen ari direnak ere baditugu oraindik. Eta, hau guztia antolatzea aldera egindako alegina eta gero, esan bezala, 6 zentroek libreki hautatu dute jartzea pai euren eskolatan, baino orain erabakia hartu behar da modu kolegiatu batean, ezin du zuzendari batek erabakia hartuta listo, eta bestetik bestelako gauza zenbait ere behar dituzte esaterako proiektu linguistiko bat aurkeztea. Eta, horrekin batera, gero eta prestatuago edo ingelera maila altuagoa duten irakasleak ziurtatzeko gai bagara, hori, uste dut obera egingo dutela, baina, agerian utziz ere, orain arte nahiko gabezi importanteekin egin dela aurrera. Bestalde de eredu publikoa, euskararen legearen araberako eremu ez euskaldunera iristen ari da, aurten berrikuntzak aio antzin eta herriberri. Momentuz ongi eta hango eskolatan konten, esaterako herriberrin egon nintzen orain gutxi abuztuan, eta beraiek oso
ilusionatuta daude izatekin euskarazko edo D ereduko referentziazko zentroa, eta ahalegina egin nahi dute aurrera egin dezan ere bai. Honekin esan nahi dudana da, importantea dela ere zentroen implikazioa eta herrien beraien jarrera. Hor herri berriko bizita horretan alkatea bera bazegoen, eta apustua maila guztietan egindako apustua da. Eta hori importantea da, ze komunidade kontu bada, baina ez bakar hezkuntza komunidadeana, baizik eta inguruana ere bai. Eta administrazioaren jarrera ere garrantzitsua izaten alda. Aurten ikusiko aldugu, D ereduaren aldeko Nafarroako gobernuaren kanpainarik? Bai. Nafarro gobernuaren ardura da hori ere bai. Euskara bidearen bidez. Hori da, horrek ez du esan nahi hezkuntza departamentuak egingo duenik. Euskara bideak bere izatean berean badu eginkizun hori ere bai, eta pentsatzen dut kunplituko duela bere eginkizunarekin. Eta guretik pentsatzen dut oraindik ez dugu diseinatua eta ez dugu aurreratua zer egingo dugun, baina eskola publikoan aldeko kanpaina izanen da. Eta horretan egun dauden eredu denak sartzen dira, eta gauza biak elkartuta ikusko dugu zein den emaitza. Lan eskaintza publikoa ere ekarriko du ikasturte berri honek hezkuntzan zehazki. Hor baude 2015eko 73 plaza horiek zorretan bezala, nola esateko, zer gertatuko da horiekin? Esan edut, atera zirenak azkenean negoziazio horien guzien buruan. Bai. Hortxe gelditu ziren aprobatuak eta deitu gabe oposizioa, eta pena da, ez baditu ateratzen galduko lirateke. Orduan, 73 lanpostu finkatzeko aukera da, azken batez hor mai gainean dagoena, eta importantea iruditzen zaigu izan ere egundokoa baita hemen daukagun temporalidadea, ez? Eta horri aurren egin nahian gabiltza, eta pasatzen ustea 73 horiek pena ematen digu. Egia da, nahiko oposizioa arraroa izan daitekela, datorren ekainekoa izan ere, izango baitira azterketak, DBH-koak, lanbide heziketakoak, eta batera lehen eta aurre hezkuntzakoak, 73 plaza horiek lehen eta aurre hezkuntzakoak baitira. Konbo latza. Eta gainera inguruko komunidadetan ez da egonen justo mota horretako eskaintzarik, eta orduan, gerta daiteke ez, efekto llamada deritzon hori, eta jendeak ere horrekin badu kezka plaza gutxi dira, eta gerta daiteke hori. Zenbat izan daitezke? Plazak diot. Ez 73, kasu horretan aurreta, eta gero oraindik ez dugu zehazten ahal zein den zenbakia. Bihar, 19an bada bilera Madrilen, ze Madrilen onartu zen aurrekontuak onartu ziren horretan, onartu ziguten tasa de reposizion esaten zaiona, baino horren barruan orain dagokie, guri dagokigu eskatzea zenbat plaza nahi ditugun atera, eta beraiek eman behar digute baimena. Hori da daukaguna. Madrilen esanetara gaudela beste behin. Arestian Mikel Ujanda lankidearekin aztertu dugu zer ekarriko duen gaurko egunak, besteak beste Mai eta Ledunen zerrendaren gai zerrendari erreparatu diogu, eta hortan ikusi duguna UPN alderdiak parlamentura eraman nahi dituela AFAPNA eta CERSIF eta Comisiones Obreras eta UGT eta guziak azaldezaten zer nolako jarrera duten zerrenda bakarraren gainean, dagoeneko zuek aurreratu baituzue sistema hori ezarri nahi duzuela. Badirudi eskuin politikoa eta mediatikoa aleginduko direla horrekin beste behin ere zalaparta sortzen. Bai, zalantzi gabe, baina zalaparta sortua dago. Zan nahi dut, nik argi neukan, baldin eta lan eskaintza publikoa hitz egiten bagenuen, nahi eta ez, hitzein behar genuela ere bai zerrenda bakarran inguruan. Aspaldiko eztabaida da, aspaldiko aldarria da, eta, joan daitezela parlamentura ongi dago, nik eskatu diet jarrera ere bai mahai sindikaletan, eta mahai sindikal bietan, daudenen gehiengoa da zerrenda bakarran aldekoa. Orduan hori ere bainik ez dut biztatik galdu nahi. Gero hauek ere ematen diote garrantzia handia gehiengo sindikalari. Kasu honetan, Mahai Generalean esaiterako erabatekoa da gehiengo sindikala zerrenda bakarran aldekoa. Ez dakite horren inguruan zer esango duten, edo nola irakurriko duten, edo errespetatuko duten, edo ez.
Baina hori da bat, eta jarrera nik uste dut, aspaldidanik ere badakigula sindikatuen artean zeintzuek duten jarrera bat eta zeintzuek bestea, baino hortik aratago eta baita ere alderdi politikoen artean, ze jakina da, eta beti, bueno, pues... Oker, banaiz izquierda eskerrak honen inguruko azalpenak eskatu berritu parlamentuan. Bai, izquierda eskerra dago laukoaren baitan, eta nik ekainean laukoari esan nion, asmoa geneukala aurrera egiteko kontu honekin. Eta sostengoa baduzu laukoarena? Segun eta nola ikusten dugun, momentuz gehiengoarena bai, baina izquierda eskerrak eskatu zuen, behartzuela jakin nola egin nahi genuen eta egiterik baote zegoen. Orduan nik esan nion egiterik badagoela, eta erkidego guzietan, bi hizkuntza propio dituzten erkidego guzietan zerrenda bakarra darabilte, edo zerrenda integratua. Eta nire konpromisoa izan zen egingo niela proposamen tekniko bat eta juridikoa esan ez nola egin behar genuen aurrera honekin, ekaineko azterketa horietan zerrenda bakarrakin joan izateko. Horretan gabiltza, nik emango diete daukadanean prest gure proposamena zein den, ongi ikusita gero egoera juridikoa eta teknikoa zein litzateken, eta eman beharreko pausoak zeintzuk, eta hori emanen diete horren berri, eta ja horren arabera bakoitzak egin beharko du finkatu bere jarrera. Akaso mesede eginen dizu zuri abiadurandiko trenaren polemikak? Bueno, ez dakit, beste hau ez da baitezake, eledun bezala, hezkuntza kontseilari bezala, ez? Bai, bueno, gutxi dira hezkuntzatik kanpo gelditzen diren liskarrak, eta hau izan daiteke bat, eta importantea, bai, baina gero horrek ere izan dezak eragina, dena dago lotua, denak du lotura, eta jarrera politikoetan, gauza askok, faktore askok dute eragina, eta ez dakite trenaren hau esote duen eraginik izango ere bai beste jarrera batzuetan. Bueno, kontua da, orain arte, hezkuntza kontseilari bezala, jaso dituzula galderak, orain elkarrizketa eginen diogu gobernuaren eledunari, eta intzutzen ere, abiadurandiko trenaren gainean, galdetu behar, zer gertatuko den gaur, Madrilgo gobernuarekin egin behar den bilera horretan, uste dela Serna ministroa ez dela joanen, bigarrena bidaliko duela, baina zer espero duzu bilera horretatik? Bueno, lehenik eta behin espero dugu azalpen zentzuzko bat. Eta aldelik teknikoa ere bai. Politikoa egin zuen ministroak, orain bilerara ez da agertuko bera, baina pentsatu nahi dugu bilerara agertzen diren hoien artean, gai izan direla azaltzeko zein izan den egoera untara heltzeko arrazoi nagusia, edo zeintzuk arrazoiak, edo zergatik gauden puntu honetan, ez? Orduan batetik hori, azalpen bat, eta gero jakitea zein den asmoa benetakoa beraiena. Eta gure partetik, joanen gara gure proposamenarekin, mahai horretara, eta ze proposamenarekin? Konbenio edo hitzarmen berrirako proposamenarekin. Kontua da ez digutela zikiera aukerik eman mahai gainean jartzeko proposamen hori, erabakitutela hau bertan bera gelditzen dela, harremana eta hitzarmena, eta ez digute aukerarik eman zikiera mahai gainean jartzeko zein den Nafarroaren proposamena. Zer nolako trena, zer nolako epeetan, zer nolako finantzaketarekin, eta zertarako eta zergatik nahi dugun apostua egin hitzarmen baten alde. Ez digute aukerik eman. Baina dena dela, Nafarroako gobernuak horrelako proposamen zehatz bat eraman dezake parte hartze prozesua oraindik abiatu berria delarik eta laukoaren gainontzeko indarren babesi gabe? Bai. Babesi gabe, baino aldez aurretik konpartitua, eztabaidatua, helarazia beraiei testua zein den proposamenaren nondik norakoak, eta lana hori egina dagoia. Eta laukoarekin luze eztabaidatu den gaia izan da. Eta, gobernuak agertu zuen, bere borondatea zela eskaintzea hori, proposamen hori estatuari eta eztabaidatzea, karo, horrek ez du esan nahi zuk eramaten duzu proposamena eta gerta liteke beraiek ongi ez ikustea odo kontra proposamen bat egitea eta zuk onartu nahi ez izana, ez? Oraindik jorratzeke dagoen bidea da,
negoziazioarena. Eta bestetik parte hartze prozesua, guk ez dugu deitu parte hartze prozesua, da, informazio eta eztabaidarako prozesua. Parte hartze prozesua eskatzen zuten laukote horretako beste 3 indarrek, eta azkenean gobernuak egin duena informazio prozesua izan da. Indarroiek eskatzen zuten parte hartze prozesu bat, baina guk ere bai esan genien argi eta garbi, hori nolabait ere bada jendea engainatzea. Zezuk ezin duzu eskatu parte hartze prozesu bat zure kompetentzia ez den gai baten inguruan. Ze gero, inolaz ere ezin duzu vinkulante bilakatu eta nola sartzen alduzu hortik abiatuta hor agertzen diren alegazio, ekarpen eta bestelakoak zurea ez den kompetentzia batean gertaliteke, eta orain momentu horretan gaudean justu ministerioak unilateralki apurtzea edo bertan bera ustea egun indarrean edo egun arte indarrean zegoen hitzarmena, eta ministerioak dauka kompetentzia, eta hitzarmenik ez badago ministerioak egingo du nahi duena, nahi duenean eta nahi duenekin. Nahi duen enpresekin eta nahi duen erritmoan eta nahi duen trena ekartze aldera Nafarroara. Hori da dagoena. Eta ministerioak dauka kompetentzia, orduan nik ideki parte hartze prozesu bat zertarako gero. Ze parte hartze prozesua eskatzen duten indarrek ere badakite ezin duzula inolaz ere eragindu edo influitu edo aldatu hitzarmenik ez baduzu, eta ez dira hitzarmenaren aldekoak. Orduan, guk hemen egiten alditu 11 parte hartze prozesu, baina da gure artean eztabaidatzen jarraitzeko, eta bitartean ministerioa egon daiteke egiten nahi duen trena, bitartean, Kampanasetik, Kastejonik Kampanasera. Informazio prozesuaz mintzatu zara, atentzioa eman zidan, informazio prozesu horren, ikusentzunezko bideo horretan hainbat gogoeta egiten zirela, Espainiako gobernuak ordainduko duela proiektua, Nafarroaren trensaria oso zarkitua dagoela, baina horien artean ez zegoen zenbat kostako den proiektua, harritu ninduen, ez da, horrelako makroproiektu baten gainean, ez esatea, hau gutxi gora bera, hau izan daiteke ez. Segun, da segun eta hor bi aukerataz hitz egiten da, besteren bat ere badago, eta jakin badakigu, ez? Esaten zen garestiagoa dela abiadura handiko trena, merkeago xea izan zitekela 3. bidea, baina zen aipatzen ez batean ez bestean, zenbat izan ziteken. Eta gero segun eta nola egiten den, eta badira faktore asko, esaterako Iruñeko buklea konpondu behar da, eta hor zehazteke dago, zeinek pagatuko duen zenbat eta zenbat kosta dezakeen, ze badira modu ezberdinak gauzak egiteko, garestia izango da, baina ezin duguna ahaztu da, 100 milioi eta zari gara, eta milaka milioi eta gutxienez 3.000 milioi euro izanen direla. Ez dakit hainbeste izango denik. Eta hori beti ere zegoen proposamenaren araberako kalkulua da. Gure proposamena bestelakoa da. Baina ez dut uste asko merkeago izango denik. Nolabait ere, garestia badela jakimadakigu, baina eske gu Nafarroatik agri gara pagatzen estatuan gainontzeko lurralde guztietan dagoen abiadura handiko trena. Gure aportazioekin urtez urte, milioi asko ordaindu ditugu Nafarrok. Horri dagokionez, aurrekoan etxe honetako kolaboratzaile eta Diario Noticiaseko kazetari Ibai Fernandezek zioen orain arte ez dela egin, hain zuzen ere horregatik, Nafarroa txikia delako eta milioi asko direlako, ez duela garrantzi demografikorik, eta ez beraz elektoralik ere, eta ekonomikoki ez dela estrategikoa, eta berak zioen ez dela eginen, eta joko politiko baten aitzinean gaudela, UPNek presionatzen duela PPren bidez, horrian nire irakurketa, geroa bai nahi duela zentralitatea, eta esan, gu pres gaude honetarako, besteok trenaren kontra, horrelako zerbaiten aitzinean egon gintezke? Bai, nik aurrekoan esan nuen ere bai, aukera izan dutenean PPek eta UPNek egiteko aurrera beraien trena ereduarekin eta egiten duten proposamen horrekin ikusten duguna da urtetan, 25 urte daramatela, ezer aurreratu gabe edo ezer gutxi aurreratu dutela, 2010 aitzin egin dena izan da bete akordio edo hitzarmen horren 110 besterik ez, orduan zerk esaten digu oraingoan bai aurrera eginen dutela, ez dut edo ez dugu zertan zinetzi
behar orain eginen dutenik. Uste dut beste arazo importante asko badituztela eta diruan on gastatu ziurrenera beste lehentasun batzuk ere bai badituela estatuak. Orduan ez dakit egingo duten edo ez duten egingo. Horren aurrean Nafarroako gobernuak esan du importantea dela naiz eta Nafarroa txikia izan estrategikoa da, eta ez da Nafarroako gobernuak esaten duelako, baizik eta Europan linea estrategikoen artean hor dagoelako Nafarroa ere bai, eje biak eta Kantauria, Atlantikoa eta Mediterraneoa lotzeko eje horretan lehentasuna eman dio Europak Nafarroako bideari. Orduan, bueno, txikia bai, baina estrategikoa ere bai, eta gero komunidadean barrutik begiratuta zer non kokatu nahi dugun ere bai jakin behar dugu. Eta hor akordio programatikoak bai zioen, eta hori akordio bat zen, etzen desakordio tasado bat hoietakoa. Zen akordioa esan ez Nafarroa ezin dela gelditu korredoreatik kanpo. Hor beste gogoeta bat, Diario de Noticiasen irakurria editorialean zehatzago esan da. Horren arabera, abidero handiko trenaren kontura ez da ataka estuan izanen gobernua 2018ko aurrekontuak aurrera ateratzeko, 2019an arazoak eduki litzake, baina legealdiko azkena da, beraz legealdia salba daiteke, baina hortik aurrera aldaketa sozial eta politikoarekin aurrera segitzea abiadura handiko trenarekin aurrera eginda ezinezkoa izanen zela. Hau da, epe luzera begira aldaketa kolokan dagoela erabaki honekin, zer erantzunen zenioke editorialgileari? Gure aurreikuspen eta zenbakien arabera luke zergatik izan behar horrela. Eta aurrekontuetan agertu ez agertu hemen proposatzen ari dena da finantziatzea hitzarmen ekonomikoaren gain, horren bitartez. Orduan, baldin eta hor baldin badago kokatua, eta baldin bada a cargo del convenio, esaten dugun bezala, bueno, pues horrek ez du zertan eragin behar gainontzeko dena. Orduan, hor dago eztabaida, hor daude zenbakiak, sinatu gabe dago hitzarmena ekonomikoa ere bai, eta gauza asko dago oraindik argitzeke eta zehazteke. 30 segundu dauzkagu, baina zertan da hitzarmenaren, ekarpenaren negoziazioa, esan digutenez, bazen nahiko aurreratua kontua, baina azken unean atzera bota dute dena Madrildik beste bin ere. Lehen esaten nizun, zenbat gauzek duten eragina politikaren honetan gainontzeko erabaki batzuetan, eta aldez aurretik badirudi harremanik ez dutela, edo konektaturik ez daudela, baino dena dago konektatua, eta pentsatzen dut, bueno, pues, kontu erabat politikoa dela, ze teknikoki argi eta garbi gelditu da, Nafarroak egindako proposamena badela behar duena, eta orain erabaki politikoaren zai gaude. Maria Solana, hezkuntza kontseilari eta foru gobernuko eledun, mila esker gurera hurbiltzeagatik, denboraldi berriko, lehendabiziko, edo ikasturte berriko lehendabiziko egunean. Eskerrik asko, ikasturte hon. Bai, hori da.